Aitona. Zer gertatzen da? Aitona hizketan ari dela. Ez aldidazu esan bailda zegoela. Ene, horra bera, dragoi bola da! Zertan zabiltza, ez ikutu Aitonari! Aitona? Hau aldaba Aitona? Bai, hause da gure Aitona maiteak utzi zidan oroigarri bakarra. Begira nolako distira, posaren posezizketan bezala. Honelakorik sekula ez da gertatu. Baina gertatu behar zuen, oraintxe esango dizut. Begira. Aitonak dira, eta zuk bi Aitona dituzu ala. Hauek ez dira Aitonak, dragoi bola baizik. Dragoi bolak? Bai, begira, orain zure dragoi bola nik dauzkadan beste bioi erantzuten ari da. Ea, ipini zurea ere nireen ondoan. Bai. Ikusten duzu? Bola hau etxeko ganbaran topatu nuen, zerrote zen jakin nahirik ikerketa batzuk egin nituen, eta bola miragarria zela aurkitu nuen. Bola honek zer daukaba miragarririk? Nahi duzu esatea? Bai.